Buenos Aires, hantxe dago ama. Orduan Emilio hobeto dago, hankak ez dio minik ematen? Ez, baina igeltsatuta dauka oraindik. Esan dit sendatzen denean, beste lan bat aurkituko dizula. Bai, zoragarria litzateke hori. Nik Gina Andreari gutunak banatzen laguntzeko asmoa neukan. Tira, bihar arte. Bihar arte, Marko. Agur. Beti korrika handikona, Marko zintzoak aurreztu nahi, gora eta gora, bera eta bera, ez da nekatzen lan eta lan. Amatxo du beti gogoan, egan dabilela metxetan, amesa meska, ega, Kaixo, Amedio. Ez, orain ezin dut. Erosketak egin ondoren jolastuko dugu, neka eginda geratu arte. Kaixo, ama. Horrez, Amedio. Otarrea behar dut. Ai, egon. Ona Pepino eta bere taldea hurbil zaitezte jaun Andreok. Ederki hartuko zaituztegu eta jaun Andreok zatozte arretaz ikustera Pepino eta bere taldearen ikuskizun zoragarria. Euria dator. Garibaldi abertzalea izenburua duen lan eder antzestuko dugu zuen aurrean. Jaun Andreok astekotan dago antzezkizuna. Kontxeta, zer duzu baina? Kontxeta, prestatu bengo, zeuria datorreta ez da inor gelditzen. Ez du lorrekin ezin duzu inola ere antzestu. Ondo nago. Ezin nintzen oean geratu katarro txiki baten gatik. Kontxeta. Egon pixka batean. Orain laranja bat nahi dut, ona mesedez. Osondo. Amediok oso gustuko ditu ez da. Hauek oso gozoak dira ba. Tori zuretzat opari, Amedio. Mil esker. Osorik jango duzu? Amaren berririk iritsi zaizue, Marko? Berriak? Aira, egia da. Segurazki iritsi da Argentinatik datorren ontzia. Ez dakit nola ahaztu zaidan. Gero arte. Gina Andrea ez dago? Irten beharra izan du. Badakizu ontzia iritsi den? Haren zain gaude. Mil esker. Euria da. Jauna, Italiaren independentzia eta batasunaren alde borrokatu zinen. Lombardia Austriarren atzaparretatik askatu zenuen. Erroma armada frantses handiaren aurrean babestu eta Napoli salbatu zenuen. Aurrera, aberria maite duzuen soldaduok. Haren bedeinkapena duzue ausartok. Garaipena lortuko duzue. Zer du baina, otzeriak hartu du Garibaldi handia, ala! Zuen Garibaldi horrek ez du Napoli askatuko, ez da gure sakela gustuko ere. Fiorina! Aurrera, bertzale ausartok! Aberria bihotzean jarraitu borrokan! Aurrera, garaipena lortu arte! Entzun, jaun Andreok, egon pixka batean eman aldionek merezi du benetan! Baita euripean ere, ona zuen aurrean Garibaldi abertzale handiaren! Fiorina, txindatak! Oso gaizki zaude? Ez da ezer. Ez kezkatu ondo nago, benetan, Fiorina. Zatoz, busti egingo zarata. Ramankulu madarikatua! Fiorina! Marko, lagundu! Euria gogor ari du.
Zure aizpako oso gaixorik dirudi. Hotzeriak hartuta dago, eta aitak lan egiten behartu du. Horixe, erruan niri. Bizitzeko lan egin beharra daukagu. Ondoa jotak haude, ez daukagu dirurik. Kontxeta, eskatu ondo nago. Sukarra dauka? Handia. Ea utzi ukitzen. Aita, guazen etxera. Bai. Ibil zaitezke? Bai, hobeto sentitzen naiz. Oera ezazu, etxera noa sukarraren aurkako sendagai baten bila. Amedio! Laster joango naiz. Mila esker, Marko. Tira, guazen etxera. Bai. Euria raioa, blai egindanago. Non egongo ote da amak sukarra nuenean ematen zidan sendagaia. Hau da. Guazen azkar. Mil esker, Fiorina. Eta entzun, ez gero etik jaiki guzti sendatuta egon arte. Bai, hobean geratuko naiz. Eta bihar ondo baino beto egongo naiz ikusiko duzu. Ea sukarrik baduzun. Nik ez dut aldean dirik ikusten zure eta nire temperaturen artean. Bai, bitxia. Ez dut ulertzen. Ea. Aita. Zer gertatzen da? Kontxeta kainako sukarra duzula uste dut. Zer diozu, ziur zaude? Ala uste duzu, Fiorina. Sukarra? Eta handia gainera, zein gaizki nagoen, zein gaizki. Dardarkari zara. Ez kezkatu alaba, nik badakit sukar madarikatu aukentzeko modu bat. Ikusiko duzu, Fiorina ekarri dazu azenario bat mesedez. Azenarioa? Alde mendik belezikina jauzika edo egan, zoazu aitzeko zeudea bira ego beltzeko bele maltzurra. Jauzika edo egan ospa egizu neure baitatik zua zeurekin eramanda. Doluzko luma de abru maltzurra, zoaz jauzika edo egan. Kaixo, Marko, sartu. Zertan ari zara, Pepino jauna? Sukarra kentzeko modu bat da, aitonak irakatsi zidan eta oso jakintxua zen, ez du inoiz utxegiten. Betoker beltza mokozikina ospa hemendik alde behingoz. Kaixo. Sendagaia ekarri dizut, baina ez dakit nahikoa egongo den. Zaitu nahi neure barruan. Mil esker, orain txemango diot. Kontxeta, Markok sendagai hau ekarri dizu. Oso ona zara, Marko. Aita kardezala, ni asko zobeto nagota. Txantxetan ari zara? Badakizu nik ez dudala botikarik hartzen. Baso bete ardo ederrarekin pasatuko zaitau, bai horixe. Eta oraintxe edango dut. Zuen aita ere gaixorik dago? Bai, Kontxetaren sukar berbera dauka. Non ote dago. Ara, hemen dago. Honek sendatuko nahu honek. Sendagai horrek ez dio ezer egiten. Egon, aitari esango diot bere klinikako mediku bat bidaltzeko. Klinikako medikua? Bai, ez dizut esan, aitak klinika batean lan egiten du. Marko, mesedez, ez gehiago kezkatu, laster sendatuko naiz. Zoazo be izango da, aita zer diozu? Ez izan ergela, Fiorina. Medikuak ez datoz ordaindu ezin duten gu bezalako txiroak bizitatzera. Gogoratu zer gertatu zen Erroman eta Milanon. Ba, Kontxeta laster sendatuko da oean gozo-gozo geratzen baldin bada gauza beroak hartzen. Ez da ezer, hotzeria, baino ez. Baina aita? Eta euri madarikatu honekin nondik aterako dugu botikak erosteko behar den dirua. Fiorina, neu konponduko dut dena. Zer? Zu ez kezkatu, utzi niri. Baina,
Amedio, ez mugitu, itxaron hemen. Entzun, Marko! Andereño, Zure izena? ni zera, naiz gaixoa. Orduan sendagairik behar duzu? Ez, Pietro Rossi jauna ikusi nahi dut. Zuzendaria? Irten egin da, baina laguntzarik behar baduzu. Haren semea naiz, Marko Rossi dut izena. Ah, Sartu txiki. Nik ezagutzen zaitut. Zure aita ez dago. Zer duzu? Nire bilagun gaixorik daude. Bi? Bai jauna, bi dira, sukarra dute eta haietako batek ez dul gogorra. Tira ba, zenolako ez du pertsona horrek. Oso ez dul gogorra, doktore, eta mindu bularrean. Noiztik? Katarro txiki bat zeukan, baina lanean jarraitu behar izan du, eta gaur goizean izerdi asko bota du, izerditan blai zegoen. Noski, okerrela egin du eta hortik ez dula. Kostata hartzen du arnasa? Bai, Hori oso larria izan daiteke. kontua da, ez dutela dirurik, joan aldaiteke inorraiek ikustera, nik ona ekarriko nituzke, Ez, pentsatu ere ez. Zer? Etzaile komenik alera irtetea. Biriketako har dezaketeta. Orduan... hemen duzu, jauna. Mil esker. Hobe dute oean geratzea. Neu joango naiz bertara. Non bizi dira? Vitorio kaleko 24an, gure txetik oso gertu. Ordu bete barru libre egongo naiz. Orduan iritsiko baita Nardi doktorea. Eta etxelako bidean bertatik pasatuko naiz. Bai, benetan diozu. Zalantza egiten duzu? Ez, baina oso lanpetuta zauden, ez? Bai, baina ez kezkatu. Nire lanorduetatik kanpo ikusiko ditut. Zure aitaren eragina da. Beste bat naiz ezagutzen dudanetik. Mil esker, doktore, itxarongo dut zurekin joateko? Geroago ere itzun laiteke. Bai, hobeto. Mil esker, bai ondo, esan egin behar diet. Kaixo, aita? Marko, amaren berririk iritsi da, ala? Michelangelo ontzia portuan sartu berri da. Uste nuen bazenekiela. Azkenean gauza on bat gertatu da gaur. Gina Andrea ikustera noaz iztu bizian. Ez saltzara nirekin hitz egitera etorri. Konponduta dago dena, eta norbaiti errespetua diot berriro. Errespetua? Zergatik? Hori ez da zure kontua. Hori mutiko bitxia. Gina Andrea! Marko! Badakit ontzia heldu dela, gutunik? Ziur? Banan begiratu ditut eta ez dut zuretzako gutunik aurkitu. Sentitzen dut. Zerbait gertatu zaio. 3 hilabete dira gutunik ez dugula. Inoiz ez da inbeste atzeratu. Ziur naiz, ama gaixorik dagoela, oso gaixorik egon behar du ez idazteko, ez duzu uste? Ez horrelakorik pentsatu. Etzazu zalantzarik izan gaixorik balego ere, amak idatzi egingo lizuketela kezka ez zaitezten. Segurazkiaren gutuna galdu egin dira, askotan gertatzen da hori. Ez zaitut horren triste ikusi nahi. Konforme? Ene, hau euri zaparra da. Buenos Aires Argentinako hiririk handiena da. Inor gaizotuzkero ez dago abandonaturik hemen bezala. Hospitaleak eta mediku onak daude pertsona guztientzat, baita pobrenentzat ere. Herrialde eder eta beratsa da, horregatik joaten da gero eta jende gehiago bertara. Baina askok porrot egin eta italiara itzuli behar izaten dute. Horrelakorik badago, bai. Baina nik ez dut uste zure ama horrelakoa denik. Haupa, anima zaitez. Esan digute Michelangeloren atzetik garia dakarren ontzi berezi bat datorrela. Ontzi berezia? Horixe,
Zama handia zen antza, eta Michelangelok ezin zuen dena garraiatu. Noiz helduko da, esan dizute? Dirudienez, aste bat edo 2 barru. Michelangelo baino pixka bat geroago itsasoratu zen. Aste bat edo 2 barru. Entzun, Marko, apustu egin nahi duzu? Zer? Ziur nago oraingoan amaren gutuna iritsiko zaizula. Pentsatu zer jokatu nahi duzun. Zeuk nahi duzuna. Irabazi egingo dut. Zuk ez dakizun sorgin xamarra naizela? Marko, amaren guturik iritsi da? Oraingoan ere ez? Laster iritsiko da itsasontzi berezi bat. Jin Andreak dio gutunak ekarriko dituela, ziur dago? Lastima. Triste egongo zara ez da, semetxo. Oso mingarria da hain luzaroan zain egotea. Ondo ulertzen zaitut, seme. Ezin dezakete zer egin ez da. Amaren itzuleraren zain egon, eskolara joan eta etxean laguntzea besterik ez daukat, hala da ez da? Bai, seme. Uste dut hori dela egin dezakezun onena. Zure behar handia daukagu bai nik eta bai Toniok. Ulertzen? Bai, aita. Kaixo, luze itxaron duzu? Nortzuk dira medikua behar duten lagun hoiek? Gogoratzen behin Pepino jauna hitz egin nizula. Bai, gogoratzen dut. Beno, ez denborarik galdu. Utzi da zu maleta eramaten. Astunegia da, ezingo duzu. Bai ez eraman. Ederki, goazen. Aterki ekarri duzu? Bai. Emaitazu, neuk eramango dut hori. Ez, nik eraman dezaket. Ondo nahi duzun bezala, zure aita bezain buru gogorra zara. Jauna, aitak egiten duen lana oso garrantzitsua da klinikan, ez da? Bai, mutiko. Hemen genoan bere laguntza behar duen zorigaiztoko jendea palasko dago. Denok ikasi behar dugu zure aitaren gandik. Eredu bikaina da gu guztiontzat. Ez dut ezagutu gizon eskuzabalagorik. Ez da sekula bere burua arduratzen. Bestei egin diezaiakeen ona baino ez du gogoan. Harro egon behar duzu berataz. Baina ze gertatu zaizu, Ana? Zergatik ez dire iristen zure gutunak? Alde mendik belezikina. Ene jainkoa azken tanta. Agur bakoen lagun mina, zu berriro ikusteko irrikan nago. Fiorina. Rambaldi doktorea Kontxeta ikustera etorri da. Berak sendatuko du. Nola? Mediku bat? Ona, Pepino jauna. Hau alda gaixoetako bat. Ez, ni primeran nago, zinio beto. Bera eta Kontxeta gelan dagoena. Zertan zabiltza jauna? Zera, oinak eta hankak freskatu ditut eta urdaila alkoholez ondo desinfektatu. Buruko azenario hau sukarraren belezikina usatzeko da, alde mendik belezikina. Erotu altzara, irten azpil horretatik eta ohera zaitez oraintxe bertan. Debekaturik dituzu alkola eta tabakoa. Hau da kepila, zabaldu leio guztiak ito nahi espaduzue. Neskato, piztu sua eta jarri ura irakiten. Gela hul lurrunez bete beharra daukagu. Zenbat eta gehiago hobeto. Bai. Ikus dezagon. Bronkioak guztiz handiturik dauzka. Igurtziozu ukendu hau bularrean egunean 3 aldiz. Bai. Eta edukizazu ura irakiten etengabe. Emaiozu hau, baita aitari ere. Sukarraren aurkakoa da. Urarena oso garrantzitsua da. Lurrunak arnas egiten lagunduko die. Bai, jauna. Doktore, zer gertatzen zaio Kontxetari? Dagoen moduan egonda etzenion alabari irteten utzi behar. Gaizki egin duzu. Ikusten, esan dizut aita. Fiorina. Ez zaitez inola ere oetik jaiki, naiz eta pentsatu hobeto zaudela. Jaikitzen utzi eta okerrela egiten badu, zeuri egotziko dizuterrua. Pentsatu berriz gaixotzea kontu larria izan daitekeela.
Bai, badaki zer pentsatzen duzun neskato. Baita zuk ere, Pepino jauna. Jateko lan egin beharra daukazuela. Baina arriskutsua da, benetan. Pobrezia oso krudela da, eta trantze hauetan ere ez du atsedenik ematen. Bai, horregatik dago hainbeste gaixo leku guztietan. Gaixotasunez gaixotasun. Gurpil zoroa da, Pietro Rosik dioen moduan. Bai. Gaixotasunak saihesteko egin beharko litzatekeen lehenengo gauza, umei janari elikagarri, orekatu eta egokiagoa ematea da. Eta zuk, Pepino jauna, jakizu sineskeriak txarrak direla, alaba bezala zaindu behar duzu. Kirten utxa izan naiz, burua da freskatu behar nuena burua. Mila esker guztiarengatik, jauna. Baita zuri ere, Marko. Bihar itzuliko naiz. Agur. Ai, Buenos Airesen bageunde behintzat. Ez dut ezagutzen, baina esan didate izarrak oso ederrak direla han eta distira berezia dutela. Konstelazio ezagun bat ere ikus daiteke. Hegoaldeko gurutzea deitzen diotena. Buenos Aires, antxe dago ama. Amaren hutsa sentitzen duzu, ezta? Bai, handia. Eman maleta. Ez? Neuk eramango dut lagundu egin nahi dizut.